Besainezko provintzien da berri hori, hola kostan. Ez da, 80.000 biztanle dauzke. Bai, ez da oso herria hundie. Bai. Gautzako ez da herria hundie. Bai. Eta Euskaletxea oso handi, Hego Ameriketako handietako bat. Bai, guarrituta. Espazioke askoak emateo, ze badaukie gela bat, areto nagusi edo oso handi dana, eta hori erabiltzen duelako ospakizunek festejatzeko edo, eta aparte beraien diru iturrire bada, alkilature egiten du eta ezkotik bat, eta holako, bai, eta hortik diru irazatzeko, espazioa oso handi da. Hori urtero ospatzen da, Euskal Azote Nazionala, Argentina. Aurten adibidez, La Plata kantolatzen. Urrengo urten ez da egizien du. Hemen dibi urtea 2016 tokatzen zaio Mototxea. Eta izate honen da kriston astea. Esan nahi zizkio juteko eta juteko. Alba du juteko azaren izaten dela. Juteko. Baina Mototxeako Euskal Komunidadek indara handia ikusten. Gauzakila bat duten ditula herriko plazan bertan edauki Gernikako Arbola el Retoño deitzen diat. Gernikako Arbola eta indara handia. Kriston sorpresa hartu nun pertsonalki. Idea batik ez du ez, baina benetan bizi hartuz ez ikusten jende horre dauke gogoa eta sustrai hori mantentzeko ez. Eta hartzen duen lana beraien neguko oporretan, udanak area eman eta gutzako klase kantolau, bakoitza famili bat inoia, gutzako torduk eta bar, kristona egiten duena. Eta programa hau, atorrona programa honekin ikusten lortu dela dinamika bat, urtetan kumiena pixkanak ikasteneak ebai, eta ikaragarria. Bizi honan, ez du jendek eskauite izula, ez zein klasetan, eta hau nola ikena, eta eskautik ematen ikusi nuen, eta ez dakitzea dantza pauso bat itola, ez, eta beste 1000 kilometro eta hemendik, olako brillo eukitzea, ikera. Pertsonalki bintzet, ze gutxi ezautzen den diaspora, euskal diaspora. Nik eneko, olako ezerren berri, euskaletxe badarela mundun zehar eta hola bai. Ero olako aktibidadea mantentzen duenik urten zehar da. Jende euskera ikasten nahi dala, dantza txiki-txikitak ikastu di dantzak. Lehenengo askoko baino hobeto egiten du. Hori dan ez dugu, zautzen diaspora egiten duen lan hori dana, gure esku dago baten dizakatek antolauzik edo hor nekotxean bertan, eta ez lan egiten du. Askotan ez dauke hangon berrik.